eskatu dugu Madalenoren jauregitxoaren ondoan kokatutako plazatxoa ofizialki honela izendatzea. Yolanda González plazatxoa, plazuela Yolanda González. Zedea hori izan da gaurkoan Bilboko udal erregistroan eskari idazkia helarazi diogu alkate jaunari. Erriberako auzokideon artean eta Yolandaren zenide eta gertukoen artean bildutako 323 sinadura edo bermerekin batera. Aukeratutako kokapena arrazoitze aldera aipatu behar dugu plaza txiki horretatik gertu jaio zela Yolanda González Martín bera. Hain zuzen ere, deistu Ibarra 78 zenbakian. 1980an 19 urte eskas zituela eta Madriden ikasketak egiten ari zela, baitu eta erahil egin zuten. Hilketaren xehetasunak jakin nahi dituen edonork hemerotekatara jo dezake. Hemen ez baitugu horretarako tarterik. Baina gogoratu beharra dugu ezinbestez, haren zenide eta hurbilekoek asko auzokideak ditugunak jasandako saminaren handia. Min hori gainera areagutu ere egin zaie urteak pasa ahala. Zoritxarreko zenbait gertaera direla medio. Hasiera batean, Yolandaren borreroak kartzelan izandako aldeko tratu bereziaren eta haren iesaldi lotsagarrien berri izan zuten. Eta asko ez dela, beste nortasun batekin agertu eta urtetan diru publikoari esker bizi izan zela jakin zuten, jakin genuen denok. Zigorraren zati labur barregarria bete ondoren gainera. Horregatik guztiagatik, iaz, auzokide talde zabal batek erabaki genuen Yolandaren izenean plakatxo bat jartzea plazatxoan. Simbolikoki bazen eren, gehiegi sufritu duen familia honekiko gutxieneko irainkitatze modura eta Yolandaren memoriaren alde edo haren oroitzapenetan. Orain, izena ofiziala izan dadin eskatzen dugu eta hala ager dadin Bilboko kale izendegian. Yolandak mundu hobe bat amesten zuen, eta haren alde egin zuen borroka. Hargatik, ezkerreko alderdi bateko militante izateagaitik, eta ikasle mugimenduan bete-betean parte hartzeagatik hil zuten bortizki. Hori dela eta, eskatzen dugun aitortza guztiz, bidezkoa delakoan gaude. Uste dugu, erakundeen keinu honi esker, familiak jasandako zama astuna nolabait arinduko litzatekeela eta bide batez Yolandaren irudia balioetsiko genukeela. Horixe da behintzat gure borondatea. Bukatzeko, azpimarratu nahi dugu plazatxoak ez duela bestelako izendapenik oraingoz. Eta horrek, gure ustez, edozein traba errazten duenez, adierazi nahi dugu nahiko genukeela eskaerari baiezko erantzuna lehenbailen ematea udalaren aldetik. Ahal dela 2005ko otsailaren bata baino lehen. Egun horixe izango baita Yolandaren zorigaiztoko heriotzaren 35. urteurrena. Gure eskaera onartuko duelakoan, espero dugu haren izena duen plazatxoan bertan egin ahal izango dugula urteurreneko oroitzapen ekitaldi zumea. Proposamena hauerekin egia, justizia eta erreparazioa eskatzen dugu, eta proposamena hau aurrera joaten dela espero dugu.